erantzukizunaren zentzuagatik. Gure ustez atletik itxela da, aktibo oso indartsu eta on batzuk dauzka, baina atzean geratzen ari da. Mundua oso azkar aldatzen ari da, eta gure taldea, gure kluba, urte 2022 urtera ekarri behar dugu. Eta horregatik uste dut, gu bezalako talde batek proiektu transformadore hori bultzatzeko beharrezkoa zela gure kluban. Lau arlotan egingo dugu lan. Lehenengoa instituzionala. Hemen kudeaketa profesional bat bultzatuko dugu. Gure kluba modernizatu eta eraldatu, transformatu nahi dugulako. Estatuto berriak bultzatuko ditugu, kluban aire freskoa sartzeko. Horrez gain, gure kudeaketaren kontuak emango dizkiegu bazkidei programa betetzen dugun ala ez jakiteko, indikadoreak, helburuak eta indikadoreak beraiekin partekatuz. Bigarren arloa, arlo soziala da, guretzat atletika guztiona da. Nagusiena, gizonezkoena, emakumezkoena, eta hori bultzatuko dugu. Adibidez, emakumeekin gure ustez ez da atletik femenino eta kitxo, ez. Emakumeak klubeko estamendu guztietan egon behar dira, parte hartu behar dute. Eta hori gure zuzendaritza taldean egin dugu. 130 baino gehiago emakumeak dira. Eta postu garrantzitsuetan gainera. Eta gero horrez gain, fundazioa bultzatuko dugu. Fundazioaren sormena ideia oso ona izan zen. Gauza izugarriak egin dituzte, baina gure ustez gauza gehiago eta sakonagoak egin behar dira. Eta gainera egiten dituzten gauzak eta lortzen dituzten gauzak bazkideekin partekatu behar ditugu. Hirugarren arloa ekonomikoa da. Eta hemen klubaren diru-sarrerak bultzatu nahi ditugu. Telebizioaren dependentzia etxela daukagu, eta hori ez da ona. Uste dut zuzendaritza taldea, sortu dugun zuzendaritza taldea, esperientzia oso ona daukala, marketing arloan, innovazio arloan, merchandising arloan, fan engagement arloan, ticketing arloan, eta hori gure klubera ekarriko dugu. Eta azkenengoa kirol arloa da. Eta hemen zuzendaritza bateratu bat eduki nahi dugu. Norabide, klubeko talde edo departamentu guztiak norabide berdinan joateko. Orain arte uste dugu hau asko aldatzen zela. Batzutan gizonezkoen lehenengo taldea hortik joaten zen, emakumezkoena handik, batzutan gizonezkoen entrenatzailea botere itxela zeukan, atletiketik alde egiten zuenean guztia galtzen zen, eta hori ez zaigu gustatzen eta konpondu nahi dugu. Oroitzapenik onena gogoratzen dudan lehenen partidua da. Ni Zamamaizara auzotar batekin entorren, baina ez ditut partidu horiek gogoratzen. Gogoratzen dudan lehenen partidua barkatu, Juventusen aurka jolastu genuen partidu bat da, ez dut 1989 garenean. Nire aita gaztea zenean zale amorratua zen, atletiko bazkidea, baina ezkondu zenean partidu batera ez zela bueltatuko promesa eman zion nire amari. Lan pilo bat egiten zuen eta familiarekin, asteburutan familiarekin egon nahi zuen. Eta promesa apurtu, 89an apurtu zuen. Eta ni eta nire arrebak gintuen partidu honetara. Turinen 5 bat galdu genuen, eta San Mamesen laudrup sartu zuen lehenengoa, utxeta batekoa. Gero 3 bat jarri ginen, eta itxela izan zen hori. San Mameseko giroa bizal izan nuen, eta hori ez dut inoiz ahaztuko. Baina azkenean partidua galdu, zoritxarrez azkenean partidua galdu genuen. Baina niretzat esperientzia hori betirako dut nire buruan eta nire bihotzean.
Uste dut bi partido esango ditut. Lehenengoa, Kopan San Mamesen Sevillaen aurka jolastu genuena, 3-0 irabazi, Tokero izan zen protagonista. Uste dut partido horren arte, gure adinako zaleok, ez genuen talde irabazle bat ezagutzen. Eta partidu horrek nire ustez gauzak aldatu zituen. Gero finalan Bartzelonan aurka galdu genuen, baina Bartzelonat munduko talerikoena zen. Eta hori ezinezko enpresa bat edo ezinezko enpresa bat zen. Baina semifinalak Sevillaren aurka nire ustez Atletikek talde oso onak irabazi zuela erakutsi gintuen, eta horregatik goratzen dut. Beste bat, UEFAn Manchester Uniteden aurka jolastu genuena da. Lagunekin egin nuen bidai hori, Manchesterren giroa itxela izan zen, Atletik zale pioak elkartu ginenan, batzuk hartzera eta gero partidua oso ona izan zen. Eta horregatik, bere partidua niretzat top partidoetan jartzen dut. Nire lehenengo idoloak Alkorta eta Urrutia izan zirela. Alkorta lehenengo taldean jolasten hasi zenean nik 9 urte nituen. Eta asko gustatzen zitzaidan. Zentral oso ona zen, nola ateratzen zuen baloia. Eta gainera gustatu zitzaidana da Atletik maite zuela. Madrilera joan zenean, berak ez zuen ara joatea eta negarra zein zuen. Eta gero bestea Urrutia zen. Nik Laron ikasten nuen eta Urrutia ikastolakoa zen. Zure ikastolako jokalari bat Atletiken jolasten ikustea, zure txat uste dut motivazio itxela zen. Pentsatzen zenuen, beran badau, agian ni ere ara heldu naiteke. Eta horregatik gustatzen zitzaidan. Gainera, jokalari elegante bat zen oso ona, eta baina derbiarekin ere. Baina gero Guerrero agertu zen, eta Guerrerok guztia aldatu zuen. Adinako jende pilo bat idolotzat hartu zuen Portugaleteko jokalaria. Nire txatere, nire ere hori gertatu zitzaidan. Horrazteko modua ere aldatu nuen, eta gero ja nagusiagoa bihurtu nintzen, zarragoa, eta ez dut idolo handirik izan, Iraola gustatu zait pilo bat. Nire ustez jokalari oso ona zelako, baina horrez gain multiko serioa eta Atletiken baloreak defendatzen zituena. Nesken artean, Txibietan ere ezagutu nituen, pertsonalki, nik Arenas de Getxon entrenatzen nuen, lebinetatik kadete arte. Eta entrenatzaile kurtso batera joan nintzenean, bi jokalari itxel hauek ezagutu nituen. Eta orduan beraien karrera jarraitu nuen, baina ez dut bi jokalari hauek aipatuko, talde guztia aipatuko dut. Nesken Atletiken lehenengo urteak oso onak izan ziren, Atletik txapeldun bat ikusi genuen, eta nire ustez han bizi genuena eta eraikitu zutena, gaur dauzkagun talde kompetitiboaren sustapena izan zen. Eta horregatik talde guztia aipatzen dut. 11ko historiko osoak agian ez ditut gogoratzen, aurrelariak adibidez Iriondo, Venancio Zarra, Panizo eta Gaintza. Eta gero hau ez dakit 11ko historiko bat den ala ez, baina niri asko gustatu zitzaidan talde bat zen. Luis Fernandezekin Eunerte egin genituen taldea. Eta jolasten zutenak 11koa, Imanol Etxeberria, Larrainzar, Alkorta, Ríos, Carlos García, Larrazabal, Urrutia, Bitxor Alkiza, Guerrero, Isma Urzaez eta Etxebek.
baina ez dugu 12. jokalaria ahaztu behar, atletik zaleok, hori da garrantzitsuena. Bilbo eta Bizkai guztia goratu bedi munduan. Nire ustez atletikaren historia eta baloreak, filosofia itxelak dira. Ez dago gu bezalako klub bat munduan. Eta, atletika zer den munduko jende guztiarekin partekatzeak derrigorrezkoa iruditzen zait. Bidai bat egiten duzunean eta atletikari buruz hitz egiten duzunean, jende guztiak txundituta geratzen da. Eta horregatik gustatzen zaite esaldi hau. Sortu dugun ilusio guztia errealitate bihurtuko dela.